Orain gaineko inularretan maite nuen itxasoa. Mutiloiak, txikotak, pintxeroak, usainak, arrainarenak zein erregaienak. Porturatzera doazen ontzien urruneko zarata, uinen xuxurla. Arrantzaleen itzalean lan egiten duten emakumeen jarduera isildua. Ez horregatik garrantzi txikiagokoa, Akaitze Kamiruagak, Geube Bagara itsasoa liburuan jasota duen bezala. Akaitz berehala sartuko dira arrantzaleak, zertapur batekin pasatu direlako arrantzaleak. Jo dauturrunek. Hori da. Badatoz arrainekin, arrantzaliek gizonak arrantzan. Bueno, hori badakigu guztiok, baina itsasoa emakumeek be osatu dute eta itsasoko lanerako ezinbestekoak izan dira. Bai, hori da ganera lan honen izenburua eta hori da aldarrikatu gure izen dugun, ezta? Geube Bagara itsasoa. Zeburuan dekogune da arrantzaleak eta ikusi dugu etorri dire eurek itsasotik arrantzagaz. Bai, abeine itsasontzia porture helduta behar asko eta asko andrak egin dabe. Eta hori ez dakigu. Eta ez dugu ezagutzen. Orduan, hori izan da ezagutu behar dana. Hori da. Sareak josteko eta bar. Klaro, sareak josi ezik, honek oin datozenak ez dire bajurakoak. Baina bajurako itsasontzietan, emakume horrek, sare horrek josi ezik, urrengo egunean ezin dire joan arrantzan. Eta urrengo egunean arrantzarik ez badau, ez dator dirurik. Orduan, benetako eta derrigorrezko beharra, andraskoena be izan da. Gizonenak kendu barik jakine. Labairu Fundazioak dakar, liburua zeuke idatzi duzu, testigantzak egongo dira, argazkizarrak egongo dira, purtsuet, herri ondare bilduma horretako beste atal bat, ezta? Herri ondarea, dalako zalantza barik, gure izaeraren eta herri askotan gure izaeraren parte. Bai, molantze da. Gure bizimodua, askotan guri kuadraoiaku orain arte gehiago landu dugule igual, baserriko bizimodua, lehorreko bizimodua, ezta? Baina oingoan, kostaldera etortea tokabiaku, eta hori da, bizimodua, eguneroko bizimodua, ez goaz bitzikerien bile, eguneroko bizimodua, portuan dagozan andran eguneroko bizimodua. Eurek egiten dabezan lanak, nos altzaten diren, nos doazen oira, zer egin behar daben, euren lanak, nok irekatzi dotzen, hori da, gure herri bizimoduaren parte bat, gure ondarearen parte bat. Hitz egingo dugu gero horri buruz, kasu askotan galtzen joango den ondarea izango dabe, bai, oso lan zailak eta oso lan gogorrak izan dira hauek ordutegi bakuek dauenien lan egin, dinot guia beste pentsakera batzurekin gabiltzelako, emakume gogorrak izan dira, emakume gogorrak bilduko dira liburu honetan? Bai, gogorrak, adoretsuak, kementsuak, nortasun handikoak, portuko nortasun, karakter de puerto esaten eban batek, ez da? Eta holantze da, hori tokauiakelako. Ze azkenean eurek egin izan beharra dabe lana etxetik kanpora, baina gero etxeko beharra be, bai. Kasu askotan euren gizonak arrantzaleak izan dire, eurek itxosoan egiten dabez batzutan astebete, beste batzutan egun bete, beste batzutan hilebeteak, eta orduan eurek egin behar dabe aurrera. Etxeko beharragaz, kanpoko beharragaz, umeak jagon, diru kontuak eroan, zorrik badau ordaindu, horredanak andraskoen ardurak izan dire. Belaunaldi egin direnak, gainera. Badaukagu sortea, protagonistak adin ezberdinetakoak eta izango dira, badaukagu sortea gaur, bestak beste, ondarrun gauz, eta aukeratu diguzu liburuko protagonistetako bat, eta itxasoko emakume bat. Bai, zare gine, berak dinon moduan train konpontzailea, guruzne badiola egongo dagugaz, bai, dinozun moduan, proiektu honetarako batu gure izan duguz belaunaldi desberdinak. Eurek, euren munduaren bilakaera ezagutu dabenak, batzuk ezagutu dabez Bermioko portua, Ondarruko, Lekitxokoa puri-purian egon direnean, itxasontziz beterik, beste batzuk ja ezagutu dabe horren berakadea, eta gazteenak bere badagoz, ondino, gaur egun guretzako oso lan gogorra izan arren, ausartu direnak eta itsasoko mundu honetan sartu diren gazte pare bat bere badagoz.
sareak konpontzen, trainak konpontzen guruzne, eta bestak beste, batuko zaigu gero elkarrizketara. Arraine badatorre? Bai, gaur suertea dekogu, gu grabetan ibili ginenean ez gendu nauki holango suerterik. Badatoz, eta esan daku kresalgiruen gaurko elkarrizketiak. Bai, horixe da. Euren lan baldintzak sano gogorrak dira. Gauez, ordutegi eskasak, ederrenen bajabizaz lonjara. Ezetasuna, hotza, postura txarrak, baina hala ere bera egunero bajatuko litzateke sano pozik berriz. Akaitxe ze post ematen duen bai, Itxasontzi hauek arrainez beteta datozela portura ikustea. Gaur ganera alkarren atzetik datoz. Gaur gainera, eta aurtengue kosterona izango dala, iragarri da, bagabiltz, bokartak eta jaten eta gozatzen. Gozo-gozoak eta badatoz, orain, zer gertatuko da? Itxasontzian badatoz gizonak arrantzan egon dira, eta badatoz portura. Zer gertatzen da gero? Gero portuko beharratan, itxosoan gizona protagonista dan moduan, portuko beharratan gero andrak hartuko dutze ordea, ezta? Egi esan, orain deskarga askoiak gizonak eurek egiten dabe, ezta? Baina beste sasoi baten, eta batez bere bajurako itxasontzietan eta deskarga andran beharra izaten zen. Deskarga hori, arrainez ailkatutea, bentarako preparatea, gero enkantea egoten zen, arako preparatea, gero arrainez altzea, hori dana, ja, andraskoen beharra izaten zen. Zenba lanbide ezberdin? Bai, eta guretzako eta beste askontzako ez ezagunak bere bai, ezta? Sare konpontzaileak edo sare ginek eta ezetuten doguz, baina enpakadorak, adibidez, edo neskatilak, igual ez dakigu nortzuk diren bez eta zelango beharra egiten daben bez, ezta? Klaro, esan dugu, arrantzaleak itxosotik datozenean. Baina itxosora joan aurretik bere, neskatilak eurek dire, itxasontziko ardure hartzen dabenak, eta gizonak behar dabezan biberak eta isotza edo botikak edo behar daben guztia, guzti horren ardurea bere, eurek neskatilak hartzen dabe. Orduan, bai joan aurretik eta bai gero etorritakoan, andrari euren protagonismoa eman behar dutzegun. Esan dugune, sareginek, sariek josten egoten zienak, portuen emakume talde horiek, ikusgarriak behintzat izan dira. Eskertza lanari agian ez diegu egin, eskerrona agian ez diegu erakutsi, baina gero zeten gabiltzena beste lan batzuk gainera ikusgarritasun hori ere ez dute izan, liburuak badaukalako hortik, ezta? Helburu hori ikusgarritasun emoti horren beste zeregin eta batez eskertza hori emakume hori horren beste lan egitearren, itxasoari begira, etxean eta barreta bar. Itxosoagaz lotute dauzen lanbideak dire gauza bat. Baina Portuganean hemen zareginen 8 ordu egin da ostean, gero etxera joan behar da. Eta etxeko beharrak berein behar dire, eta umeri jaten emon beharriake, eta hurrengo eguneko bezkaria prepara behar da, eta labadorak emine behar dire. Eta gizona normalean kasu askotan, esan etxean egoten. Orduan, danaren ardurea eurena izen da. Eskertzarik ez da emoten, ez da euren beharra baloratu, ezagutu bestogu egin. Eta, era horretako, edo era honetako lanak horretarako bere badire, ez da? Erakusteko nortzuk diren, zer egiten daben, eta zenbat sorgotzegun. Lanbide ezberdinei buruz berbetan gabiltz, eta apurtxuet gainetik zenba lanbide bildu dituzu liburuan, eta esan dugu emakumeen testigantzak jaso dituzu, belaunaldi ezberdinetako emakumeak izan dira, zenbat emakume nonguek elkarrizketatu dituzu? Guztire 20 emakume izen dire, eta batez bere 3 herrikoak izen dire, Ondarru, Bermeo eta Lekitxo. Santurtziko andrapare bat bere egon dire, baina horren testigantza izan da apurbet, puntualagoa edo esan daigun, ez da? Baina Ondarru, Lekitxon bere zoritzarrez, gaur egun ja sano gitxi geratzen da. Baina, lehengo andrak errekuperau duguz, ez da? 20 andra horretatik 3 belaunaldi egon direla esan daigun, ez da? Batzuk ja jubileta dauz, aspaldi jubileta dauz, baina naiz eta jubileta egon, batzuk hor segiduten dabe, eta ondino euren baporeko kontuak, 80 urtegaz euren baporeko kontuak eurek eroaten, ez da? Batzuk ezagutu dabe, arrantza mundua eta sektore hori gorenean egondanean, hemen Ondarruko portuan edo Bermeon 160 txalupatik gora egoten zireneko denporatakoa ezagutu dabe, beste batzuk ja, apurbet berakadea, hasita dagoela beharrean ibili direnak, eta gazteenak gaur egun oindala denpora gitxi beharren hasi direnak. Andra ausartak horrek bebai. Segi esan, momentu honetan,
sektore hau gainbera dau. Eta, bueno, etorkizune ez da, bere argia eta ez da, bere ziurra, orduan, gaur egun holango lanetan sartzeko bere, ausarta izan behar da. Akaitzen lanbidei dagokienez, lanbideak, enpakadorak, esaten gabiltz, esate baterako, zer da zehazki egiten dutena, neskatilek zer egiten dute, bestelako lanbide ezberdinak ere bildu dituzue liburuan. Bai, bueno, enpakadorak kasureko, hori da figura bat, ondarrun baino ez dagoena. Arrasteko arrantzagaz lotute dau. Andra honak egiten dabena da, behin itsasontzia porture heldute, deskarga egiten danean, eurek egiten dabena da, arraine zailkatu. Ze, klaro, arrasteko arraine, sareak botaten dire eta danatarik atrapaten dago, ezta? Eta gizonak ja, itxosoan dauzela egiten dabe lehenengo zailkapen bat, lebatz guztiak batera, edo sapoak, edo neskazarrak, edo danadalekoak, ezta? Baina gero horrek etorten dire danak nastean, tamainu desberdinetakoak eta pisu desberdinetakoak. Eta orduan, enpakadoran beharra izaten da, horre danak ondo pisuz eta neurriz zailkatutea. Klaro, oso ikusgarria da eurek beharrean ikustea, ze eurek badakie hartzen dabe arrainak eta hasten dire kasetan ipinten, ezta? Eta, klaro, honek daukie baskula inkorporada euren besoetan, ezta? Hainbesteko urteetako beharraren ostean hartzen dabe eta badakie lebatze horrek kilo bidekozan edo biter bidekozan edo irudekozan, eta ganera eurek esaten dabe oso grazioso, klaro, eske zuentzako dana da lebatza. Klaro, lehorrekoak gara honantzako badanak dire lebatzak, baina eurek daukie 9 edo 10 zailkapen desberdin, ez da, karioka, karokilla, crecida, gorda, mediana, regular, bueno, ez dakit. Mendetako jakintza hori, ez da? Mendetako jakintza hori apurtxu bat esaten gabiltzena, ez dioguna baliorik emun, baina sekulako badaukana. Klaro, eurek ganera hori ikasi dabe einez, eta ganera ikasi dabe beste andra batzutetik, ez da, beste andra batzuk irekatzi dotze, eta hori da, ez da, da ondare bat eta bizimodu bat andrena izen dana, eta andren artean transmitidu dana, ez da? Gero esan dugu, neskatilak, zareginak, arrain zailtzaileak, noski, batzutan, aporetako jaubeak emakumeak izango dira. Bai, jaubeak egia esan gitzienekoak dire, badagoz armadora batzuk, eta ganera gaur egun ja beste gizarte baten bizi gara, eta onartu hau dauela, moten dau, ez da? Baina, Mari Carmen Somozak kontauzkun bere lehenengo esperientzia esala bere erreza izen. Bere aitak erosi eban, txalupa bat, eta bera 25 urtegaz, hasi zan, negozioa berak hartu eban. Eta, klaro, porture lehengo etorri zanean, eta kofradian gizonakaz lehengo batzarrak eta 25 urteko umemoko bat, berak esaten eban moduan. Beste sasoi baten esaten zabiltzena. Klaro, oindala 30 urte, hori dino berak, ez da, holan hartu ebela, bere umemokotzat hartu ebela, eta orduan, kostau egin jakola asko bidea egitea, eta, barrantzalei esatea zu, baina hemen neuk egintzen dut. Eta gauzak egin behar diren neuk esaten dute moduan. Eta orduan, bide hori eginda, asko sufri dute eta asko borrokatute, eta gaur egun beste egoera bat dau. Gaur egun badagoz, andra armadorak bebai, baina, eurek bezaten dabe ondino bere, nortasun hori atarain behar dala, gizonen artean beharritzeko, behin da barriro entzun dugun esaldi bet da, el amar es un mundo de hombres. Hori behin da barriro entzun dugun esaldia da, ez da? Eta orduan, ez da erreza gaur egun be. Gureak ere badira, desira, boterea, epika. Hori da nik gomendatuko nuken liburua, kasu honetan saiakera da, Lur Albizu eta Eraitz Saiz de Egilaz dira egileak, 2 emakume gazte militante, eta ehun orrialdeetan Euskal Herriko eralegeta politiko eta sozialerako ezinbesteko begirada eskaintzen digute. Denok kabituko garen eralegeta baterako. Eta, ni momentuz behin baino ez dut irakurri, baina badakit askotan joko dudala berriro liburu honetara. Hainbat ideia interesgarri dutelako, pentsarazten dutenak eta hausnarketa sakonago bat egiteko aukera ematen dutenak. Ze izan da politzena zuretzat, zeurelekoan jarrita, emakume hauek aurkitu, emakume hauekin hitz egin, testigantzak jaso, testigantzak idatzi, liburu zaharrak, ikusi argazki zaharrak bilatzeko, argazki barriak hartu behar gaur egungo egoerana. Zenbat lan daukan liburu honek, ze maitza politxe gero,
Ze izan da politzena zeuretzat eta zerekin geratuko zara horren beste lan egin eta gero? Dana izan da politze, segi esan zeuk dinosu modun, hau prozeso luze bat da. Gero liburua eskuan hartzen dozunean, emoten dau, mentxe dau liburua, ez da, bai aurretik dauen lana itzela da. Niri batez bere gehien gustatzen jatena elkarrizketak da. Eurekaz egiten dugun solasaldia, ointze bio gauzen moduan orduak eta orduak egin dugu eurekaz, ez da? Niri lagunek askotan esaten duzti, zuk gero behar egiten dozule esango dozu, bai hor, zauz, berba eta berba, baina hori kontu kontari egotea euren, ze klaro, gero beste gauza bat esan behar da, bideoetan eta liburuan bere ez da dana jasotzen, ze dana ezin da kontau, baina eurekaz zenbat anekdota, zenbat bizipen, euren esperientzia, euren postak, eta euren ardurak, eta euren danatarik, penak, exactamente, danatarik urteten da. Eta hori, eurekaz egiten dozun hartu emon hori da niretzako aberasgarriena. Argazki zarroiek bakoitzari berean nik izugarri gustatzen zait niri argazki zarrak eta ikustie, bideo batzuk bai liburuen, azkenien liburue jaso eta liburue ikusi be aldalako egin, ezta? Bai, liburuagaz batera 12 ikusentzunezko argitaratu dire, sarean eskegite dauz, Labairu Fundazioaren YouTubeko kanalean, gure dauenak ordekoz ikusteko modua, eta hor, batzuk dire monografikoak, bat da enpakadoren ganean, edo sareginak, edo neskatilak, ez da euren lanbideka antolatute. Baina gero badauz beste bideo batzuk, andra guztiek batera parte hartzen da bena, ez da? Ze andra guzti honek badauki ez gauza batzuk aman komunean. Eta da, lehen esan dugun moduan, nortasun handriko andrak direla, arrantzale familietako andrak dire, eurek hartu behar izan dabe etxeko ardurea, badauki ez, aman komunean dauki esan ezaugarri batzuk, eta horredanak batera hartute, badagoz beste 4 edo 5 bideo ikusgarriak direnak benetan, eta badau beste gauza bat berez dugun ahaztu behar. Eta da andra honek danak, edo gehienak euskaldunek direla, ondarrukoak, bermeotarrak, lekitxarrak, eta euren euskera bere sano aberatza dela. Ze euskeraz bizi izen dire, eta ganera da beste mundu bet, itxosoko tresnak, itxosoko beharrak, eta klaro, iztegi propio horrekin. Hori da, lexiko berezia, ez da? Eta bermeoko musikeagaz, ondarruko musikeagaz, lekitxoko musikeagaz. Ze gaur egun, ohitu hau gauz behar bada, batuera, zentzuten, eta gehiago kostaten da, ez da? Benetako, herrietako hizkuntza hori entzutea. Eta honek badaukie, eta hori bere, bada behar honek daukan beste puntu bet. Esan dugu, herri ondareari buruz ari gara, geure izaerari, geure nortasunari buruz ari gara. Badau nostalgiatik, gaur egun, oso antropologikoa dalako hau dana, bildu duzu informazio guztia, testigantza hauek guztiak, eurek ez dauzenien amaitu egingo dalako. Hau, lehengoari buruz, oraingoari buruz, etorkizunari buruz, galdetuta, zer bakotxari buruz? Zoritzarrez, horixe dagoena. Andra honen lanbideak amaitu ingo dire. Ondarrun kasureko momentu honetan ja train konpontzailerik ez dau. Egon ziren azkenengoak jubilau egin dire, ez da? Eta geratzen diren lanetan bere, gerota emakume gitzi hau dauz, ez dau etorkizunik, ez dau belaunaldi aldaketarik, ez da? Badau nostalgiarik, nik pentsaten dut, gaur egun badauela zikeran bere kontzientziazio minimo bat. Badauela gure herri ondare hori berreskuratzeko eta apurbet modan paraudala, ez da? Eta alde horretatik badau behintzet ardura bat. Baina, zoritzarrez amaitu ingo da, eta amaitu ingo da. Eta horrek ez deko bueltarik. Ez deko bueltarik eta lastimea da. Baina, zikeran bere bideo horrek horregongo dire, entzun alizeteko, gero etorkizunean datosan ikertzaileak horretan bere ikisi alizateko, liburua bere hor dau, eta honena izango litzateke, honek jarraipena eukitea. Baina ez dakit ez dut errez ikusten. Nolakoak dira? Gaur egungo neskak badaudelako liburuan bebai. Nolako neskek, nolako emakumeak dira, hau aukeratzen dutenak, lanbide moduan gaur egun? Gehienak, bizimodu aukeratuten dabenak, gehienak dire ja etxetik datorrelako, ez da? Odolean dakarrelako ja itxosoko eta eurek esaten daben modun ja salitroi hori, ez da? Kresal hori. Ze, ezerezetik honetan sartzea sano batza da. Ja, zuke hori etxean bizi izen espadozu eta espadozu ezetuten Santurtzin adibidez, badau neska bat, Jaione, berak farmazia ikasi eban, farmazia baten egin dau behar 20 urte, eta da naitzi
eta bere nebeak txalupea daukalakon, berak dana itzi eta arraindegi bet zabaldu dau Santurtziko portuan. Eta neskatil beharra egiten dau bere nebagaz batera. Baina bere aita bere arrantzalea izan dalakon. Eta bera naiz eta farmazian beharrean egon, balizen dauenatan eta denpora auki dauenatan, horretan lagunduten ibili dalakon zeakabun familiako negozioak dire gehienak. Hombre, honek itsasontzi handiek eta ez, horrek ja bestera bateko negozioa da. Baina familiako negozioa danean, bueno, badanak parte hartzen dabe eta danak involukraten dire. Eta holan izenezik oso gatza da. Hori pentsatzen egon naiz, ezinezkoa izango litzatekelako naiz eta familiatik eta ekarri hain gogorra da, lana maite behar duzu. Bai, hori sentidu behar da. Emakume hauek eta euren testigantzak irakurrita be bai, gertatu dana gertatuta be, sentsazio hori eurek nahi zuten lekuan egon direla. Bai, eta hori behin da barriro entzuten dana bere, lan baldintzak dire negargarriak, ordu barik, egutegi jakin barik, soldata fijo barik, hemen behanganean jesarritze, zareak josten, behanganean, humedadeagaz, zareak bustitze, ez bakarrik bustitze, arrain ondakinekaz, ez da bapere atsegine, ez hemengoa eta ez beste batzuetakoa. Ze arrain fabriketakoa kasureko gaur egun bere, gaur egun beste medio batzuk eta dauz. Baina oindala 60 urte bestot pentsatu gure bere, zelango izango zan, ez da? Baina naiz eta baldintza gogorretan izan, eurak disfruta goin dabe, edo ez dakite maite izan dabe euren ogibidea. Eta hori behin da barriro esaten dabena da, eta euretako askok lastimea daukie, gehiago ezin dabelakon, ez da? Enpakadorak gaur egun, astean baten baino ez dire etorten, euren lan egiten, Domeka arratzaldetan. Eta eurek entzuten dozuz, eta eurek gustura etorriko litzateke segun gehiagotan bebai. Baina, barrasteruak momentu honetan, astean baten baino ez datoz, Domeka arratzaldetan, eta egun horretan baino ez dabe behar egiten. Orduan zer gertatzen da, gustuko beharra izan da bere, derrigor beste urtenbide bat bilatu behar dozule. Beste lanbide bat bilatu behar dozu, eta beste zeozetan hasi behar zara. Ze, astean egun batean bakarrik behar eginda, ezilei bizimodurik atara. Badatoz, eta badoaz, bestak beste, bitu hau, Pontevedra, Orioko, Getariko, Lekeitioko itxasontzak ikusi ditugu. Hementxe dagoelako, arraine hortxe dagoelako, orduen utzi dute eta badoaz gehiagoren bila. Bai, egingo eben euren deskarga eta badoaz. Honek seguruenik atzo etorrikoak izango dire, ze, klaro, ordu batzuetako tartea behar izaten da, ez da? Barriro barkua martxan iminteko, baina batzuk etorri eta beste batzuk joan. Hau litzateke, Kate Tempesten, gazteleraz, konexion, Kate Tempest Ingalaterrako hip-hop abeslari, poeta, spoken word, gauza askotan dabilen artista bat da, eta hemen bere hausnarketak biltzen ditu jendaurrekotasunaren inguruan, eta zer gertatzen den pertsona batek ahotsa altxatzen duenean jendaurrean, eta hor zema gauza mugitzen diren, eta pertsonalki pila lagundu izan dit, bai batez ere bertsotarako, eta holtzan gertatzen diren gauzak hobeto ulertzeko. Asko dira, gaztelaniaz lan bat idatzi nuen 17-18 urtekin, antzerki lan bat osoa, eta horretara bultzatu ninduen liburua Godoten esperoa izan zen Samuel Beketena. Bururatu zait izan daitekeela, nik azkenengo irakurri dudana, hau da, Jon Oñatibiaren Nek eta Poz, erbesteratu baten oroitzapenak. Eta hor kantatzen dira, Ameriketan egin zituen urteetan nolako bizimodua ibili zuen. Euskara aldetik oso landua da eta interesgarria kontatzen dituen gauzengatik. Bronxen bertan, Haidurich zeritzan haiekan, oso bizitoki ederra aurkitu zion Doroteok Joni. Doroteo eta Meriren etxatik oso hurbil, horrela maiz elkar ikusteko eran, piano isatxa handi hoietako bat erosi zuen. Geu be bagara itsasoa. Guruzne, zeuek be basarie itsasoa. Bai, arrota posi, bai. Horre hongaz, 52 urtin, jarri ginenak, on 3 urte zahartzaru hartu arte, tinko, eudan gainin, posik egon gara. Lan gogorra da. Apurtxu bat borrotan hasi gara, Akaitz eta Bizok,
zelan izango zen, geuk ideia bat egiteko hemen zaredanak, zabal-zabalik, zeuek ganien, zelako lana zen, zariek jostiena? Bueno, lan politxe da eta artesanure esate baten, esango, ezta? Ze ikasi bizu, lana da ikasi bizu. Eta behin handereinuk eta lana ipinitxakun eta janok lasaitxutakun, ondo. Alkarren kontutxu konta, hangu, horku, amengu, gaur ze arrainekarri dabe, ez dabe karri, zematak hau aportute, hau bukatutakun beste txalopa bigaz, eta adibidez bebai, baten bat etorten bazan igual olako sasoin gaur egun ingazemorun antxobara plenun, baina isate ben txalopeta juti. Hene arrain bultzan zati batakat, braza bateko zati batakat eta etorriko zinake, handereinuk fulanita, arrainetaten hartin, sartuko da txalopi ordu honetan, eta junen bizaz eta konponduen behar dozu. Taldetan, lanien, irakasle, esaten da bilena handereinue, irakasten, alere zure kasuen, amak irakatsi, lehenengo kontuek. Bai, duda pekendu, gure etxe ingu jagaxego inanin azien diguan, da beste etxe askotan bebai, eta ordo nire amatrain konpontzaile izan, da nire neuri lehengoko pausuk, amak emunduztan. Gerokun ama, amume, isiko, orneukan bataioi baneukan, eta gerokun bizkate eskuratu ginanin, geuri trene konpontzea etortezan handereinuk, berak geu ikusiaz, negun zuek geuekin biharrea. Da neguko biharra oso politxe esatezan. Zezarik hainzin txikixak, trenak, etxen genuen, bodegetan etxen genuen lana. Bodegetan, degenkoan ordo fijo bat. Eukan, goxeko 10-etatik, eguerdiko 12. De eguerdiko ordu bisitatik, arratzaldeko 7. Juten gineanin bodega, negu iseta izan general, geure zapatak endu, zapatilla jantzi, etxin morun txukun, kalefazio txikitzu pintzen dozkun butanune, bizkate peltzeko bodega handixe izaten dozan, eta kontu kontaten oso lan politxe izatezan, oso lan politxe. Literaturatik izena dauka proiektuak, ze azkenen da Basile italiarraren ipuin zar bat, eta izen hori jarri nion ez nulako nahi proiektuaren izenean ikustean neska bat zan, bakarrik talde bat zan, enun informazio jotean nahi orduan, pentsatzen amak kartel batzukan betidanik etxen izen horrekin, Tolosako antzerki tailerko irakaslea dalako eta antzeslan egin zutelako aspaldi, eta orduan horreatik lotu nituen biak. Azken aldin irakurrieten liburu bat eta asko inspiratu izan ditena izan da Aider Rodriguezen eraikuntzarako materiala liburua. Gehiago igual tonuagatik lotu behar balin baditutez, nire lana eta berea eta zergatik dan inspiragarria tonuagatik da. Nik uste askotan kostatzen zaitela hitzekin aurkitzea tonua, gai serio bati buruz hitz egiteko, unkitzen hauen gai bati buruz hitz egiteko, baina efektismo gehiagirik gehitu gabe eta betiko esaldietan erori gabe. Eta orduan nik uste horretan oso ondo egiten duela Eiderrek. Irene Solaren Canto y la montaña baila liburua iruditzen zait oso ipuin moduko badela ez, eta batean nola tximista batek hitz egiten duen, gero pertsona batek, joku horrek nik uste interesa duela soinu banda bat konposatzeko, beraz nik uste hori aukeratuko nukela. Ez dakit ondo nola erantzun honi, baina nik uste nolabait beti izan dela niretzat babesleku moduko bat, ez? Liburu bat, azkenen errealidadetik kanpo dagoen zerbait, eta aldi berean errealidadearen inguruan hausnartzen duen zerbait. Orduan, zentzu hortan beti izan da interesgarria niretzat eta mundu propio bat eraikitzeko baita sortzaile moduan. Batez be, guruz esaten da bilena, sozializazio hori emakumek egiten zuten lan hori eginda. Segurazki, ederrena izango da lanetik. Txarrena zer da? Zer zan txarrena? Txarrena zen egizu zati, moia gaina etorten ginean, de lanin eguazen, de gizonak etorte zinin, eta ingustia portute, urduritxasunaz, eta eudan ezini ona, eta zeuk isilike ona, oso momento garratzak isatezin. Baina garratzak, zetorten gatzun txalopa, trenia portute,
antzegoazen zu moia gainen. Berak igual puentetik salto ipese banengo, berak, patroik. Maineruk etortezin titatatat, hasi treniataten, eta etortezan bera, eta aztezan juraten arameo, goixe, beie, ez to balixo itxasa juteko isetako, nahian beste gixo, nogi bide ipez, eta ekarten ban igual, irratixe ipinitxe, batzutan. Eta berak entzuten ban, zelanik ontxe, amentxe gazen momenton txalopak ikusten omorun sartzen deurteten, itxosun arrantzan ebizena. Da berak trena apurtute. Eta gu isirik. Jura arameo. Dan, bai, blankuri da hemen ez daize, bai, baru, nortea ez daizer, bai, ordu eskutik, gombitxa izta. Zer da gombitxati? Trene botara hau, hartura hau arraine berdamaino gexa, da trenean gainetik eskapatza arraina, gombitxa hau. Da bera entzuten, da hor goxan da zen etxe guztipe danak entzuten, danak. Egingo dizut galdera zuri, aurrien daku, bai, akaitze emakume hauek badira konstiente? Zenbat balio izan duen, eurek egindako lanak? Ba, ez pentsa, ze lehen esan dugu gizarteak ez dakiela, baina eurentzako bere izen da, euren bizimodua izen da, eta euren egunerokoa. Orduan, askotan, eureri bere kosta egiten jak, eta pentsaten dabe igual, batzuten, edo, eskondute egon direnen kasuan eta holan, batzuten euren alobera edo, etxean lagunduteko izan dela, edo senarrari lagunduteko. Beste batzuk bai, Beste batzuk oso konstiente dire euren lanaren garrantziaz. Baina bietarikoa dau, Kaixo, Goaina eta Jor gara, eta liburu bat aurkizuko dizugu. Liburu hau guruk aukeratu dugun liburua da. 2008 libura Patxizu Izarretarrek idatzi, eta Adeinek argitaratu du. Liburuaren elzatzailea Álvaro García Lemara. Ikusten duzen bezala oso ondo marrazti. Marrazki gutxegonaren oso plitak dira. Arabiar historia sorta kontatzen du. Liburu honen protagonista eta narratzailea Xerezade da. Persiako erregearen sariar, bere emaztean gaiatzen ari zitzaiola ohartu egin zen eta hil egin zuen. Amor handia hartu zuen emakume guztien gai. Eta gauero emakume bat hartzen zuen eta hil egiten zuen. Gau batean, Xerezade ezagutu zuen. Oso azkarra zenez, estrategia bat bururatu ziten. Gauero, ipuin bat kontatzen zion, eta ez zion denbora ematen amaitzeko, eta hurrengo gauean jarraitu beharko zuela esaten zion. Eta horregatik liburu honen izenburua. Guri liburu hau asko gustatzen, egia esan dezente luzea da. Liburu hau gomendatzen diogu abenturak bizitzea eta irakurtzea gustatzen zaionari. Xerezadek kontatutako historioak jakin nahi badituzue, utzi ari zaren egiten, eta joan korrika liburutegira. Espero dugu gustatu izana eta gure esker liburua irakurtzea. Agur! Guruzne zeure buru ikusita, eta bestak beste testigantzetako bat zeure izan da, honek emakume danak, honek argazki zardanak liburuen dagoen aberastasun dana, konstiente zari, Zemat emon zuien, zemat lan egin zuien? Nik pentsaten dut konstiente gazela, ontxe. Zenarik zahartzaru hartu duen, eta lagadon geure lana. Hain jakau ordu asko pentsateko, eta ordu asko esaten genuen ze, da esaten dou, bai. Gu zelan izan gaz kapaz lan honek etxeko, eta 10 gauza batea etxeko. Ontxe kargotuten gaz, zema gauza. 10 gauza etxeko kapazidaden geunkanela. Distantzia horretatik, ez da? Bai. Baina orduan momentun alantxenik hasi ginen eta alantxenik jarraitzu izan dugu. Urti pasaeran bai, zeue heltzen zu, zeure heldutasunak erakustin dotzu zelako garrantzixeak arren zure lanak. Ez da izan bakarri train konpontzi baik, izan da kresaratzi, txalopi tortezanin, arrainetat emanin ra, moia gainetat emanin ra, kagarra eta benta, gizon bat etortezan zeuaz, eta arraine saltzen. Arraine saltzeko ordun, arraine erosi arte eta zeure eskutik kendu arte, eukan pixu, da zeukasun arduri, hau ukabila amentxe barrun sartu zeinkin. Ez jateko astirik, urduri itxasune, esan gaina zeure txalopi. Egin behar hori esaten gabiltzena. Ez da urdurik. Bai. Degerokun txalopazko zeure gainin. Eta momento txikixin desarrolla bizen duen arraine, harin saldu bizan, harin pixa bizan, harin estropeaten arraine. Esan dugu guruznek lehen,
zeuek jubilatu zinetenien, azken taldien 6, okerrezpan hau? 6 lagun. Eta jubilatu zineten? Bai. Eta ja ez dau? Ez dau. Lanbiderik ondarrun? Gu hasi ginenak, on 52 urte hasi ginenak, amatxu dou, talde askotako ginean, eta amatxu dou dano batea talde baten eran, 6 lagunek amatxu dou. Hor, bide guztien jounetan, ez da jarri train konpontzaile batik. Behorretakar, erantzune, zer eukira ben horrek, lan horrek, guazin gineanetik, horre 52 urtin desagertzea train konpontzailik, de inor eseoti horratzin, behorretakar erantzune. Zelan ikusten zu, datorrena? Baltza. Espero dut, bajuri ez desagertzi, espero dut. Baina bizkaxan bai, eta gero gure herri izan gertaten dana bai, arrasta honeran, setore bi importantik oso gatxari herri baten egoti. Oso gatxera, momentu baten iguale ongo zan alturi, da gero bajuri, baina on momentun bajuri desagertutera, txalopa batik ez da, gu hori urte erretira gineanin, ongitorri laga genuen herriko txalopi. Bera besta. Baina behatu, hain lonja ederraran da, hain gauza ederrak ipini da ben, ongo astitan, 55 txalopa egon diz, arañe saltzea etorten. Horren nahi dago esan, zelako gauza ondoen jan, zelako errestasun emoten gakon, gixonai, Andriai ez, gixonai, zelako errestasun ona. Ikusten dugu, lonja hor barri baten be, ez da bela ipini, ez metrotxu bat ipez, treine konpontzailintzako, gu jugaz, baina gixonata zor, erbestekuk, gaieuak eta zenak, urte erdixea mentxe pasaten da benak. Eudantzako adibidez, leko zarrato bat. Guk egin joulana barrutik. Rebindikatibak izan baz. Barrutik egin joulana, kanpun kontaben baik, barrutik. Egin jouz batzargo horrazko. Alegin guztik egin jau, baina eudak ilabazen jozko. Hala ere, errebindikatibak izan gaz. Gogortasun hori, kresal hori, ez da? Bai. Emakume hauek izan dutena, azkenin herria gobernatzeko bai, gizona kanpun egonda nien, eta arraina dator, datorren nien ze sentitzen da? Posa. Arraine turrune joten da beninde, turrunu joan aurrit, talaxiruk etxea diarranetit, ordu bete barru badator txalopi, zelako, amantala jantzite, tita, moia gainea saldute, trenia portute zeukane. Bueno, agur, hain gero guardiaz batea, bixar arte, gero kon beste txalopi, posa, bizitxasune, herrisai emotetzana, baina norbera barruko posa, hori izta erosten, sentiun bizu, bizien jaude, posik, oso posik. Arazoak eta ardurak daudela eta bizitza ez dela ipuinetan agertzen den bezala ikasi du protagonistak. Liburu honen mezua da, eraikina edonoiz eraitsi edo desoreka daitekeela. Muruak gaitzetsi zuten euskal prentsa ohartarazi nahi izan du. Itxia, baina ez isildua. Informazioa euskaraz jasotzea beharrezkoa izateaz gain, eskubidea dela aldarrikatzen du. 2022ko Mikel Zarate saria irabazi zuen Michelenak umeentzako ipuin honekin. Etxean arazoak ditu eta familikoengandik desberdina sentitzen da Maite. Zer gertatuko da oporretara joaten direnean? Zareginak, neskatilak, enpakadoreak, arrain saltzaileak, itsasontzi jaubeak, danak itsasoko emakumeak. Emakume nortasun handikoak eta adoretsuak. Ganera, euren zereginak, ahoz-aho, belaunaldiz belaunaldi, alkarreri pasau deutzienak. Horregaitik dire gure ondarea, gure ondare bizia, eta gaur egun hainbeste bider entzuten dugun ondare inmateriala direla esan genke. Ondare inmateriala bai horregaz batera ikuste zeina be bai, askotan ahaztua, ez ezaguna. Horregatik, sarri entzuten dugun berba bat edo esaldi bat erabiliko dut. Askotan esaten da eta entzuten dugu izan zirelako garela, eta gu garalako izango direla beste batzuk. Kasu honetan ez dakit izango diren, ze zoritzarrez euren etorkizuna ez da bapere ziurra. Baina momentuz badire, eta diren bitartean aitortu egin behar dutzegu euren lana, ikusgarritasuena emon eta baloratu eta eskertu.